Eta azken galdera, Ima, gaur egun, Eusko Jaurlaritzako kontseilariak eta kontseilaritza desberdinen estrukturak definitzen ari dira, ez? Zein aholku emango zenieke lehendakari berriari, lehen sektoreko kontseilariei eta politikari, ez, orokorrean, bai, legebiltzarrekoai, baina hemengo ere, bai, ez, foru aldundikoei. Zer aholku emango zenieke? Badakit zenbat zentzutan lehen sektorea kontutan edukitzen dutela, baino, azken urte hortan ere izan ditugu zailtasunak ez, dekalogo bat jarri genuen, 10 puntu iruditzen zitzaizkigunak guri oso lagungarri izango liraketenak, eta alduten heinean bere esku egongo liraketenak, eta pixka bat hildo horretikan ez. Hoiek gelditutako, adostutako puntu hoiek pixka bat aldan azkarren eta eguneratzeko, ez. Azkenian bai fiskalia aldetik, bai burokrazia aldetikan, zailtasunak ditugula. Eta orduan hori errasteak gure egunerotasunean asko, zerikusi asko duela, ez. Eta gero beste aldetikan, pixka bat kontutan edukitzeko guretzako lurra ezinbestekoa dela, egunero horrekin lan egiten dugula, eta pixka bat lurra babesteko. Kontutan edukitzeko edozein proiektu, edozein gauza egiteakoan, zeinek landu duen, zeinek gestionatzen duen ordura arte, eta pixka bat hori kontutan edukitzeko. Guretzako oso garrantzitsua delako. Azkenean lurri gabe gelditzen baldin bagera gure aktibitateare ez daukalako zentzurik ez. Azkenean animalia die, bazka bat behar dute, mendi batzuk behar dituzte, eta pixka bat hori kontutan edukitzeko, ez? Eta hau, ez dago ipinita, baina, eta nola ikusiko zenuka adibidez, ez? Nik adibidez, legebiltzarrean botatzen dut faltan lehen sektoreko jendeak, ez? Artzainak, arrantzaleak, baserritarrak ez dira, askotan beraiek egongo balira, ingurumenarekin da ezan arazo gutxiago egongo, ez? Bai, gertatzen zaiguna da, gure egunerokoak izaten diela 12-14 ordukoak. Orduan, ja daukagu lan karga bat, izugarria. Orduan, ez daukagu denborarik. Egunerokotasunean sartzen zea, eta nik askotan bisitaketa izaten ditugu, eta askotan esaten diate, eta noiz joten zea porretago, noiz deskantzen duzu, esaten zu, eske aldanian, baina nire aldana, edozein kalean lan egiten duen batekin, ez dauka zerrikusirik. Niretzako adibidez, egun bat hartze eta mendira jutia da, puf! Eta, karo, edozein esate duzut, esatezu, hori edozein aste burutan hilik, ez? Eskura bakatzu eta guk ez? Hain gauza, lotuta gaude, orduan, eguneko orokotasun hortan, geroztan lan gehiago pilatzen baldin mazaigu, nola hartzen dugu denbora beste gauzetarako, ez? Eske ezin dugu, fisikoki, egunak 24 ordu dauzka, eta 36 izango balitu ere, okupatuta izango genituzke. Pila bat gauza gelditzen dira egiteko. Guk adibidez, eta adarrazpi bezala, urtero, garaitxu honetan, pixka bat gelditu behar dezu, eta esan behar dezu, urrengo urterako zer, edo ze bide hartu behar dut, edo ze hobetu behar dut, edo... Baina eske oso zaila zaigu, sartzen zea bukero batean, non urtero gauza batzuk egin behar dian, eta fisikoki ez dago denborarik. Gure gorputzak ematen du, esan dugun bezala, hartaldea ondo eduki behar baldin badezu, gero ekoiztu behar baldin badezu, gero produzio hori saldu behar baldin badezu, zenbat lan desberdin egiten die egunean zehar. Horria gehitzen baldin baiozu, joan behar dezula beste gai batzutara, ezinezkoa zaigu. Eta horregatikan baitaren nahi pentsatzen dut, askotan gauz batzuk ies egiten zaizkigula. Edo konturatzerako berandu zaigula. Eskerrik asko, Ima, elkarrizketaren gatikan. Ez, zer.